Arratsaldeon. 2018 hontan 40 urte beteko dire, 78ko San Fermintako gertakari triste haietatik. Urte horren inguruan, San Fermines 78 gogoan herri ekimenak hainbat jarduera prestatu ditu urtean zehar, eta gaurko honetan bi jarduerek bat eginen dugu hemen Kondestable jauregi honetan. Alde batetik, hemen zuen inguruan dagoen argazki erakusketa, memoria argazkiak lekuko, memoria grafika kontra la impunidad, argazki erakusketak egingo du bat, zeinekin eta memoria bertsoak izeneko bertso saio honekin. Hortarako kanturako prest etorri zaizkigu 6 lagun. Hemendik hasita Aimar Karrika, Julio Soto, Irati Majuelo, Saioa Alkaiza, Sustrai Kolina eta Eneko Lazkoz. Beraiei emanen dietitza eta beraien hasierako agurrarekin irekiko dugu bertso saioa. Gogoratzen naiz aurra nintzela kontatu zidatenean, zezena soilik etzela hiltzen zezen plaza barrenean. Denbora pasa eta 40 urte joan direnean, ea uzten aldizu egun gaur Kondestablenean, memoriaren bertso saioan, bertsorik oroimenean. Historiak ekarri dun oihartzunetik, zein gaur egun ikusten dugun beltzunetik. Naiz egun hartaz jakin soilik entzunetik, bersoak egin nahi du itzen tasunetik, ekarpentxo bat bere xumetasunetik. Ekarpentxo bat bere xumetasunetik. Bizi... Bizi izan ez ditudan urten itzala, da min eta borroken mapa bat bezala. Historiaz tatuatzen zaidanez azalan, mundu hontan pauso bat ibili ala. Historiaz tatuatzen zaidanez azalan, memoriak gorputzetik abestu dezala. Franco zendu zen baina
eskuina. Grisak ez dira hain gris, talare iguina. Zauriak kantuz itxi itzazu Iruña. Berriz errepikatu ez dadin ipuña. Zauriak kantuz itxi itzazu Iruña. Ezanztea delako memoriaren muina. Memoria da galtza estu bat, naitare ezin erantzi. Memoria da pendrive hautsi bat, ezin zulora erantzi. Memoria da mailan jarrita, konta zaidazu amatxi. Memoria da zesaten dion Rodriguezek Kabakasi. Ez baita inoiz kasualitate, zer oroituta zerrantzi. Gaur iraganari buruz behartzela kantu eta hitz. Ona bidean kotxean pentsatzen nentorren neurriz. Ta azkenean arnaz estuka, nastu bainaiz ordutegiz. Gaitzerdia lere justizian bezain puntuala bali. Altxa seiak. Holtzan gauden guziak, 78 ondotik jaiotakoak gara. Jakin nahi dut zuek nola izan duzuen San Ferminak 78ko gertakariaren berri. Hirurogeita hamaseian Gasteizeko gora bera, hirurogeita hemezortzian Germanen harri aldera, Barandiaran gero Donostin, hau hori ura ta zera, egun gogorra kontau zidaten, guztia batera. Gaurkoan egin behar genuen saioa aitzaki zela. Ikusi ditut bideo batzuk
dokumentalak bezala. Irakurri dut argian egin, zen erreportai papela, ta balio izan dit konturatzeko, oso gutxi nekiela. Amazazpi urte ta omenaldian ikusi nuenik bero. Iruñea behin borrokan zela, dena su dena bero. Ta hor kantatzean naizetan ikan ez nuen ordun espero. Behin kantatzera joan nintzen tam itzuli egin naiz urtero. Rin egin zun telefonoak, ta nik erantzun nuen bai. Presen omen zen herri ekimenen ekitaldi batzuen zai. Azaldu zidan eriotzarena, plazan zegola odolez blai. Eta sinetxi egin nezake, baina ez nuen sinetxi nahi. Zeo zer jakin nahi duen arek, nun begiratu aski du. Bersolarioi erdi esponja, izatea dagokigu. Iparraldean sortu nintzen ni, izan naiz galeen testigu. Ta polizia zertako gaiden, han ere ongi dakigu. Txikitan aita eta amaren, esanta mutur okerrak, gero haunditut eta kalean, ahozko esaldi ederrak. Informazioz bete zaizkigu gure buruko bazterrak, memoriaren alde lanean ari direnei eskerrak. Hurbildu Julio eta Irati. Zuentzako, 1978ko San Ferminak iragarri zituen kartela eta aurtengoa ekarri ditut. Hemendikan ez dakit batzuk oroituko zarete, bertzeak aurtengoa badakigu zein den orduko hau tradizionala.
Orain 4 hamarkada, festa bat itzela, aldarrikatzen ari da dudan papela. Zeinek jakingo zuen pentsatu bestela, zezenak polizia izango zirela. Zezenak polizia izango zirela. Orduan amaitu zen jaia hain iluna, borrokan hil baitzuten batzuen laguna. Aurtengoan agertzen da gau argitasuna, honetan gutxinez da zoriontasuna. Honetan gutxinez da zoriontasuna. Eskutan irutze zen ta 14 zango, argazkirik onena naiz ez den izango. Egungoa naiz ez den askoz argiago, gutxienean behintzat elebitan dago. Gutxienean behintzat elebitan dago. Euskeraz badagota ez da hori grabe, honetan inguruan dugu nahiko bare. Originala dugu hauxe ala ere, lehenengo kartela zezenikan gabe. Lehenengo kartela zezenikan gabe. Naizta desberdina den gaurko momentua, ez da asko aldatu festen zimentua. Naiz kartela dagoen zezen gabetua, oraindikan zezena da epizentrua. Oraindikan zezena da epizentrua. Zezenekin baitute jaia hain kompleto, horixe behar dute hiria saltzeko. Baina hemengoak gara 3 indarpeto, ta 1000 modu daude jaia gozatzeko. Ta 1000 modu daude jaia gozatzeko. Gauzak segi ez dezan betiko antzeko, lurra iraul dezagun aurreko zatzeko.
Ez alda momentua gauzak aldatzeko, ta bizkarrez gaudenak aurpegiz jartzeko, ta bizkarrez gaudenak aurpegiz jartzeko. Naizta sinistu behar den, igual mirarian, oinarritu beharko genuke egian. Ta hau aldatzekotan guk denok agian, erraldoi hauen dantza plazaren erdian. Erraldoi hauen dantza plazaren erdian. Saioa eta sustrai. Kuadrillako lagunak zarete. 1900 eta... erran bezala kuadrillako lagunak zarete. 78ko Sanferminetarako kamiseta bat prestatu zenuten, festak askatasunez, zioena. Urtero jantzi izan duzue kamiseta hori Sanferminetako egunen batean. Eta iaz, jantzi zenuten azkenekoz eta komentatzen egon zineten ez ote zen garaia kamiseta erretiratzeko. Sanferminetan zenbat irri eta negar, egon alkoholez lepo edo ajez mehar. Joan den urtean geunden nik ia eranztear, baina ikusi ze pasa den urtean zehar. Inoiz baino gehiago ez aldugu behar. Inoiz baino gehiago ez aldugu behar. Talde bortxaketa bat, Iruñean ezagun, Altsasuko gaztek, zenbat zulo ilun, eta presoak preso, nolan behar da jardun. Kamisetak tuala dugu sustrai lagun, berriz eginta salgai ipini ditzagun. Berriz eginta salgai ipini ditzagun. Ikusirik gailentzen ari den perkala, dagoen giro nasi gaiztota petrala, naizta nerea ezten asmo komertziala, saioa susmoa dut urteak joan ala, beti izango dela oso aktuala. Beti izango dela oso aktuala.
ta herritarron gaitz. Herrian ezpaikabiltz, irri umorea laiz, atxiloketak eta errepresioa maiz. Berriz saldu beharra gaurkotasun usaiz, modaz pasatzen bada asko poztuko naiz. Modaz pasatzen bada asko poztuko naiz. Baina gure mezua zarmindu ez dedin, igual bersio berri bat behar dugu egin, paparrean idatzi lehen bezala berdin, askatasun osoan gozatu San Fermin, tazpian erraldoiak plumiferoekin, tazpian erraldoiak plumiferoekin. Plumifero ta guzti, bueno egoki behintzat, nik proposamentxo bat, oain zuretzat daukat. Kamisetek ez dute arrakasta hainbat, gaurko motibo dira maiz sare sozialak, hobe dugu hashtag bat askatasunarentzat, hobe dugu hashtag bat askatasunantzat. Baina kalea ez da sarearen kalko, argatik nikiekin tematu beharko, mezu bat zabaltzeko aukera delako, bat propio gorde dut asironentzako, ta ea janzten duen prozesiorako, ta ea janzten duen prozesiorako. Kamiseta nahiko motz daukagun jakina, ta zabaldu beharra gure marketina, albornoz ta beroki zein soineko fina, ta siron prozesioan ez denez zikina, gukatera beharko diogu esmokina, gukatera beharko diogu esmokina. Eneko eta Aimar. Lehen kartelak izan dire, orain peinen pankartak ekarri dizkizuet. 2 urtetan, 1978an eta 2017an, afera politikoak jendartean pilpinean zeuden arazoak agertzen dire. Baino bada,
alde nabarmen bat. 78ko pankarta bakar batean ere ez dago euskarazko hitzik. Aldatu da, zorionez. Pankarta hauen balioa zein, den ez liteke kalkula. Ni gauza batek asko harritu nau, eta zertan disimula. Peinak, txarangak eta pankartak ez da aldatu formula. Ta marrazkiak ere uste dut igualak egin ditula. Anaitasuna mutiko alaiak irakurtzen aldut erraz. Oberen eta gero irrintzi idatzi zuten bezperaz. Bekaldean aldiz hitzik ez, arazo bat bazen beraz. Izen guziak euskeraz baina, komentarioak erdera. Ordutik ona euskarak salto bat egindula argi da. Naizta oraindik ez duen lortu guk nahi genuken diztira. Euskaraz ia hitzik ez da hor, baina ez kexatu tira. Garai hartako Iruñearen ispilu baino ez dira. Batzuentzako ados zen lehen, batzuentzat gaur da balen. Batzuk tira ala erderaz da bestek euskerari dalen. Gure hizkuntza gaur naiz ez egon saltoka kalerik kalen. Iruña ere pixkat aurrera, joana zaigun seinale.
Ta ala bedi bestela alferrik pasako baita denbora. Alere Aimar ni ez naukazu nahi nuken bezain gustora. Naizta euskera goruntza joan, hemen saltotik saltora. Orain falta du salto egitea, oi alzatitik agora. Nere ustez ere ez dauzkagu behar ditugun brilloak, gure miari dagozkizkio pasatzea zepilloak. Baina peña nola da euskeraz, horra nere estiloak. Mozkor kuadrilla izan daiteke, edo txaranga filoa. Orain etzazuzuk erabaki, oitura denak austea, ola asita gertaliteke ez ere ezean jaustea. Peñak ez dauka tradukziorik, hori da nere ustea. Ta baldin badure bostaxola nahiago ola ustea. Pankarta hauetan ikus daiteke urteotako karrera, euskara ere hurbildu dela hiritarraren larrera. Guri eskerrak ez du egingo behar egoerak txarrera. Beraz segizazue mintzatzen, egin dezagun aurrera. Sustrai eta Irati hurbildu. Badakigu lortzen diren gauzak ez direla betiko izaten. Trantsizio garaian, 77tik 80ra, Iruñako udaletxean jaiegunetan ikurrina zintzilikatu izan zen. Lehendabiziko aldiz 77an. Orduko udal taldeak aho batez onartua. Badakigu azken urteetan ikurrinari dagokionean 6 istilu, 6 isun izan diren. Horregatik diot, lortzen dena ez dela betirako izaten. Askatasuna beti lortzear, taldi berean galtzear, ez aldizkigu
eman milaka, borroka gogor zein ehar. Lehen ikurrina jarri ziteken, balkoian jaietan zehar, ta orain berriz jarriko bada, Urkullu ekarri behar. Urkullu ekarri behar baldin bada, hau da hau inboluzioa. Euskerarekin ikurrinekin daukate obsesioa. Baina ez dugu ilusioa galdu, badaukagu akzioa. Galdu ez duguna hiri honetan askatasun desioa. Altura hauetan enaiz hasiko, desioak arrazoitzen, baina banderek ezote dute identitate bat doitzen. Ikurrinake ez digu ezer, ez edertzen ta ez loitzen, baina espainola horri ikusteaz ez algara ari oitzen. Espainola hor dago hain finko, zuzen eta hain seguru. Naiz eta batzuk eusten dioten, guk zalantzak baditugu. Naiz ikurrinek gu ez babestu, hortxe ditugu inguru. Ze debekatzen diguten hori guk beti maite baitugu. Ana Beltranek ezin du esan, ez egunon ta ez gabon, esparzak berriz ez dio egiten ikurrinari jaramon. Eta gu berriz erdi oitzear, itxaron beti itxaron, baina besteek ongi dakite guda zelaian nundago. Gudu zelaiko marra gorria, daukate horren argia, ikurrina eta euskera eta denari zanez fobia. Hala ere guk aukera dugu, taldatzeko handia, euskeraz eta
idatzi behar dugu gure historia. Naiz ez nuke nahi nik bestelako estatuak imitatu, alegintzen naiz kanpotik inork ez nazan intimidatu. Bai ikurriña buelta dadila eta zorzarrak kitatu, baina ez dadila iparraldeko folklorea bilakatu. Turismoarekin folklorea da, euskara orain denaan, gure izateak barne bilduta, baititu mila kontraesan. Ez dezatela zer egin behar eta gunorgaren esan, ikurriñakin edota gabe jakin dezagun nor izan. Julio eta saioa. Mila 1978ko uztailaren 8 da, gaur. Eta zuek biak estatu batutatik etorri zareten giriak. Zezen plazan zaudete une honetan, zezenketa bukatu da, polizia sartu da, hasi dira liskarrak, eta zuek ez duzue gertatzen ari dena, ulertzen. Giro aspergarria zen lehen zegoena, zezenen bueltakoa eta ondorena, orain ze jaleoa eta ze desordena, nik uste orain hasten zaigula onena, nik uste orain hasten zaigula onena. Nekien euskaldunak zirela basati, ritual hau zer ote, bueno batek daki, baino integratuta, hemen dagon bati, guazen plaza erdira, let's go to the party. Guazen plaza erdira, let's go to the party. Nik uste hemen gelditu beharko garena, gozatzeko oraintxe delako orena, begira ze pistola agentearena, ze ongi egiten duen poliziarena,
ze ongi egiten duen poliziarena. Zeinen antzez leonak ta plazak ze luxu, baina aibala balak entzun aldituzu, aluzinatzen nabil Julio erdi izu, sangriari zeo zer bota aldiozu, sangriari zeo zer bota aldiozu. Aseran pentsatzen nun, haze fantasia, bizitza planoa hontan gure oasia, aseran ze parreak eta ze grazia, baino jadanik nago beldurtzen hasia, baina jadanik nago beldurtzen hasia. Zenbait oiu airera ta 11 bala, baina turista beti bizitzen da ala, ta emozio fuerteak bidaia mundiala, sentitu albaitzara bertakok bezala, sentitu albaitzara bertakok bezala. Balak marka bat uzten dute oletan, ara bat garrasika eta odoletan, naizta uste genuen zeudela brometan, hobe dugu ez egon antzerki honetan, hobe dugu ez egon antzerki honetan. Gu ezkeuden antzerki saiontarako prest, baino bala markakin noa etxera kontent, eta galdetu ezkero inoiz baten batek, erantzun behar diot it was a crazy fest, erantzun behar diot it was a crazy fest. Irati eta Eneko. Irati eta Eneko zuen semea, ohi bezala zezenetara joan da lagunekin. Kalean gertatzen ari diren istiluak zuen etxeko balkoitik ikusten ari zarete. Pilotakadak aditzen dituzue, tiroak, oihuak, irratian ere aditu duzue hildako bat, omen dagoela. Eta zuen semea oraindik ez da, etxera llegatu.
Alako baten gerra bihurtu da lehenago zena jai. Gazteak daude alde batean, poliziak bestean zai. Hilda erori dena gurea denik ez dut pentsatu nahi. Ez dakit nola zauden zu baina ni ez nago oso lasai. Ez dagoenez zezen gabeko Iruña hontan festarik, horren alaita juergan gogotan bera dugu alde eginik. Baina Mikel etxean ez dago, ez da hemen ez oraindik, bera izan zitekela eneko nago sinetxi ezinik. Momentuz ez da ezer ziurrik, ta ideia oiek akabo. Pentsa ezazu etxean dela, berandu baino lehenago. Naiz ezagutzen dudan pixka bat eta jarriko zen bravo. Barrikadaren lehen lerroan dagola seguru nago. Ni ere horren seguru nago, altxa dela haien kontra. Gure semeak ez baitaki, hortxe ez egitenan borroka. Baina porrak entzuten dituzta, tirokan goma pilota. Espero dut berazkar joatea, ta etxera egitea ospa. Ala nahi dugu baina denbora, ez da igaroko bela. Gaurko eguna izan liteke, bukatzen ez den nobela. Zu sinistuna zara ta piztu San Fermini bikandela,
Eta uste dut nire rezatzen orain hasiko naizela. San Ferminek ontan babestuko albalio bizia, begira entzierro olekin, eraikin dute esia. Borroka hau haunditzen doatan badu bere garrantzia, ez dugu ez errez ahaztuko uztai honetan zortzia. Sustrai eta Aimar. Erizainak zarete. Hasi dire ospitalera zaurituak iristen, bala zauritutakoren bat, pilotakadak jaso dituzten mordoxka, eta polizia zaurituren bat ere, tartean. Batzuek odolez blai, bestek dena min, samina naizta biur, litekeen sumin. Ez algabiltza Aimar, biok naita ezin, gaurrantza gure alde, etzegon San Fermin, estutu hortzak eta alduzuna egin. San Ferminen kapote hau dugu saiestu, nola liteke festa hainbat aldre bestu. Bata bestean atzetik zaizkigu aurkeztu, naiz eta biok hortzak izan estu. Lau esku egun ontan, ez diraski esku. Olako erauntzirik, enuen espero, idatzi beharko dugu, igual goian bego. Polizi bat dakarte, odolduta edo, sargento bat atzetik, con ese primero, larri daudenak lenik, gerokoak gero.
Lehen neskak etzeukan, itxura txukuna, bigarren mutikoak, ze tanta erresuma, nork izango tezun erantzunkizuna, polizi jaunak soilik zauritan belauna, eta bera da gehien kejatu zaiguna. Dena denean tiro ta pelotaka da, bizitza igarotzen da filmen gisara, eskuekin zer egin, nik ez dakit jada, ze gaur eriotzaren esklabuak gara, eta zapi gorria odolezkoa da. Manta xuria ere gorriz da edatzen, kamiseta txuritan ari naiz flipatzen, nere bokazioak nau hemen gidatzen, hartatu beharrekin enaiz deskuidatzen, baina ez ditut denak berdin begiratzen. Hurbildu, Julio. Julio, urte haunitz dire, memoria historikoaren alde lanean jarduntzarena. Egia, justizia eta ordaina lortzearen eta gertatu zirenak ezerezian ez gelditzeko helburuak izan dituzu ardatz. Azken 10 urteotan ordea politikarien edo politikari batzuen ahotan hasi zara memoria historikoa aditzen. Zer pentsatua eman dizurrek? Memoria ez alda osoan ustela, gaur egunean modan balego bezela,
baina azten zaie sarri dena dela, bide ertzak oraindik bete eta daudela. Naiza guztiak ongi etorriak diren, gaur ez gaude hain ongi, ta geunden gaizki lehen. Naiz memoria hitza aipatzen den gehien, ez dakit bihotzetik ateratzen zaie. Naiz batzuok daukagun samin bat barrendik, politika da joku, orain zein lehendik, ta zer espero leike justiziaren gandik, herri hontan bi egi badaude oraindik. Saioa Irati eta Aimar hurbildu. Iruñako hiru eskultura edo oroitarri zarete. Zu saioa, Carlos hirugarrenean zauden entzierroa irudikatzen duena zara. Irati, Zezen plaza inguruan dagon Hemingwayen omenezkoa. Eta zu Aimar, Orreaga kalean dagoen Germanen oroitarria. Gauean, jende guzia erretiratzen denean, hitz egiteko aukera izaten duzue. Jai hauetan kaleak dauzkagu gainezka, ta gu ibiltzen gara hortatik ieska. Nik benetan maite dut hemengo fiesta, Zezenak flamenkoa ta gero siesta. Nik dauzkat 10 gizon Zezenen egarriz, testosterona utxana bilalarriz, unero damutzen naiz sarri behin ta berriz, debekatuko nintzen posiblea bali.
bali. Ni burnizkoa nintzen baina kendurri rau, gero brontzezkoa jarri normala alda hau. 5 aldiz kendu naute nor ez 3 ta ez 4, baina zuek ez bezelaxe herriak jarri nahi. Literatoa naizenez daukat aitzakia, maite dut tendidoan hartzea eguzkia, ta giriek nirekin dute argazkia, aspertzen ari naizta ekarri whiskia. Ekainak 28 batzuen apetaz, hortzadarran bandera nigan ipinilatz, gizonak orduan bai maiten itun erraz, orduan baino ez nintzen arro egonitaz. Lehen herritar festa zen ta herriak egina, orain dena da giri bertakoak mina. Hemingway zuregatik da dena jakina, hobe entzierro baten sartu izan bazina. Hiri honi ekarri nionik argia, jakina gurtu behar da hementxe giria, igual kontatuko dut zure historia, baina asmatuko dut neronen egia. Giri whisky zale bat estatua kaput, eta masakre baten ordaina duzuzuk. Inoiz bozketa eginez gurea musutruk, festak debekatzeko botoa emanen du. Ni balorez aberats zuek nahiko txiro, saioaren gainera biaur jetxita igo. Hemingwayren aldean ez da aski giro, ni bisitatzen haute uztailak 8. Eneko eta Julio.
Diputatuen kongresuan, talde politiko desberdinek Espainiako gobernuari 78ko Sanferminetako gertakarien inguruko txostena publiko egitea eskatu zioten. Eta honen erantzuna izan zen horrelako txostenik ez zegoela. Zuek biak, barne ministeritzako artxiboetan bekadun zabiltzate. Gauza unitza aurkitu daiteke artxibo hartan, baino garbi utzi dizuete. 78ko Sanferminetako txostena agertzen bada, desagerrarazi behar da. Desagerraraztea hori da ordena, orain 40 urte gertatu zen dena. Beraz bila ez hastea genuke onena, nola ta ez desagerrarazi agertzen ez dena, eta ez desagerrarazi agertzen ez dena. Plaza kanpo horretan izan zen tiroa, uz dezagun pakean aze latigoa, baina arakatzeko dagon artxiboa, sartu zait inoiz baina gogo haundigoa. Sartu zait inoiz baina gogo haundigoa. Kontakizunak ditu 11 aurpegi, baten gezurra beti bestearen egi. Aurkitu nahi baduzu orain bertan segi, jakin nahi etzenuken egia gehiegi. Jakin nahi etzenuken egia gehiegi. Artxibo ate hontan aze ustel aize, bihurtzen ari baita gezur baten leize. Sartuko ez bagina barrura berrize, ez algara bihurtzen gu ere konplize. Ez algara bihurtzen gu ere konplize.
Konplize izateko arriskua daukagu, eta bestela hartu behar digute kargu. Laban honek bi aldetan alde zorrotza du, kondenatu bakarrak izango gara gu. Kondenatu bakarrak izango gara gu. Ai hartuko bagenu eskutan papela, igual kondenatuko eingo gaituztela. Kontzientziak diosta zuri ez bezala, arrisku hori hartu behar genukela. Arrisku hori hartu behar genukela. Ez zaizunez gustatzen jokatzea faltsu, bila hasi beharra barruan daukazu. Nik lagunduko dizut zuri eginez kasu, baina gero marroia zerorrek jantzazu. Baina gero marroia zerorrek jantzazu. Ahoa bete zaizu zuri orain lorez, lagunduko nauzula zein era dotorez. Baino egin nahi duzu postutxoa gordez, erabaki ezazu edo bai edo ez. Erabaki ezazu edo bai edo ez. Eske egin nahi ditut bi gauzak batera, ni ona etortzen naiz eguna sartzera, ta etxera joateko ordua hauxe da, bihar esango dizut banoa etxera. Bihar esango dizut banoa etxera. Jadanik erantzuna oso argia da, bakarrik sartuko naiz artxiboetara. Beste langile askori gertatu gixara, artxiboen artean ustelduko zara. Artxiboen artean ustelduko zara. Bueno, saioari bukaera ematen hasiko gara, altxa sustrai saioa Irati eta Aimar, eta puntuka zuena da, txanda. Hirurogeita hemezortzi horren inguruan, Askok eriotza baitzeukaten buruan. Bidali naiz zuten ta orain da zeruan. Jendea ez lokartzeko zebilen guduan. batzuk gazteagoak zineten orduan, batzuk gazteagoak zineten orduan. Eta ordutik
zezberdin jaietan, zezberdin jaietan. Hortxe ibiltzen gara, lauok hortxe bertan. Naiz nekea iragarri haien bisaietan, lehen rokero ta orain toki lasaietan. Lehenago txosnan eta oain berriz parketan, lehenago txosnan eta oain berriz parketan. Ta ibiltzen alzarete, zuek zezen plazan, zuek zezen plazan. Peñarekin joan naiz plaza ez jasan. Tara iritsi zinen bilintzi balantzan. Ez ni ez naiz mugitzen torturaren martxan. Hortxe ibiltzen zara erraldoien gixan, hortxe ibiltzen zara erraldoien gixan. Nere hankarteanan etzen inor sartzen, etzen inor sartzen. Guk gai hori ez dugu mikro aurrean jartzen. Ez dut ulertu edo ez naiz enteratzen. Zu zer zara txala edo zara zezen. Egia erran nien naiz deustaz gogoratzen. Egia erran nien naiz deustaz gogoratzen. San Ferminak datozen egun bakotxeko, egun bakotxeko. Pistola bat nahi dut nik giriak hiltzeko. Festa prestatzen dugu urtero kompleto. Ni jada pres nago zapia lotzeko. Nik kanguro bat behar dut semea zaintzeko. Nik kanguro bat behar dut semea zaintzeko. Nabarrerian biziz, gorroto dut dena, gorroto dut dena. Hortatik urruntzean daukazu onena. Ni naiz kanguroen gixan saltokari dena. Nolako eskertxarran soa indarrena. Suspendituta ere ez da nere pena, suspendituta ere ez da nere pena. Kanguro gisa duzu aurtengoan lana, aurtengoan lana. Bestela besten gixan utzizazu ama. Nik ordaintzen aldizut ordua amarna. Aurrari emanen diot sustrai patxarana. Beti ondokoari pasatu azama, beti ondokoari pasatu azama. Aurrarekin atera zaitezke festara, zaitezke festara. Ta zer zure antzekoa ateratzen bada. Igual animatuko zaigu bertxotara. Poteoan ibiltzeko hortxe din bidan ba. Zurekin baino hobe moldatuko gara. Zurekin baino hobe moldatuko gara. Kontuak kontu hortan hau utzi beharko, hau utzi beharko. Bertxo gehiegi bota baititugu gaurko. Gehiago baditugu bai baina biharko. Lasai ez da asko falta San Ferminerako. Ta eman lasai izenak haurtzaindegirako. Ta eman lasai izenak haurtzaindegirako.
Bueno, hause izan da gaurkoa, beraien agurrekin emanen diogu gure bertso saioari bukaera. Gero hor paperean dituzuen bertso xorta hori ere kantatuko dugu, baino antzintik ere antolakuntzatiko hartxo bat emanen digute, orduan lehendabizi bertsolariak eta gero ondokoak. Eskerrik asko entzule zuri, behan 100 piku, balkoi ederra goikaldean ere entzule finak baditu. Eta 14 zutabe hoiek ez dadin ezer mugitu. Bertxotarako leku ederra dela zein ez iruditu. Baina nahiago aitzaki honek batu beharrez pagintu. Naiz eta hemen josi eta han ebaki, saioa piztu behar zela erabaki. Bersolariak ere askotan ez daki, kolorea ematen egun ilun bati. Kolorea ematen egun ilun bati. Zenbat kontu hain ilun eta izkutuko, oio azala daukat nik entzun orduko. Ordutik bizi izan da 10 luto. Naizta garai hartantxe ez ginen lekuko, lekuko hartzeari ezin eginuko, lekuko hartzeari ezin eginuko. Zuri beltzeko irudiari kolore pixka jarria, uztartu nahian irudimena poza eta aldarria, poza eta aldarria. Garai bateko historia ez dadin izan istorio berria, mugitu behar gerria, sortzen ta mesten segidezagun nahi ez luketen herria, nahi ez luketen herria. Memoria daukanak geroaren leman, ez dauzka izen utxzat, Angel edo German, berriz elkartu arte, karrikan tabernan, negu hotzean edo udako galernan. Berriz elkartu arte, karrikan tabernan, gure partez Germani,
goraintziak eman. Bere pixua du iraganak, geroaren edukian, gu jaio gabe geunden talare, etzauzkagu urrutian. Zu lasai German hemen gaudenak, sartuagatik lurpian, zure aipamenak izango dira, beste 40 urtian. Bioar txiki. Lehenengoa, eskerrak bihotz-bihotzez, emandako saio ederra honengatik, benetan. Bigarrena, datorren astelenean, maiatzak 28an, Fermin Valencia eta Kortxea Sabel Batzak, hemen izango direla, memoriaren ahotsak izendatu duten saioa edo emanaldia eskaintzeko gaur bezala, ordu berberan, arratsaldeko 7etan. Eta erakusketa, hilearen 31 arte izango denez, pasatu ahotsa hor barna, alden jende gehiena ikus dezan hemen dauden argazkiaren lekuko. Bueno, aipatu bezala, Eneko Fernandezek idatzitako bertsoak kantatzen emanen diogu bukaera saio honi, eskerrik asko hurbiltzeagatik eta ongi segi. La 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 la